Arratsaldeon. Gero da, hilene akabuko eguztena, da ordeko marketa fetxie pleno etxeko. Gai ordena da nodeku, dauz lau puntu, eta hortik aparte, mozino bidea oso dut. Beste ipa adierazpen instituzional bat edo beste bat. Betik alo zengo dugut, hasiera mongotzako. 2015ko abuztuaren 28an izandako batzarri dagokion akta onartzea. Hor bozeramaileen bileran esan dugu zen akatsak zuzenduta, ez da egon besterik. Zuek zer badauko zue, esateko, besteok, gainontzeko, orduen onartutzat emoten da akta hau, horre akatsak zuzenduta. Bigarren puntua, zerbitzuak eta ingurumen arloko zinegotzearen proposamena. Udalerriko ortu ekologikoen erabilpena arautzen duen ordenantza hasiera batean onesteko. Honen proposamenak dio, hasiera baten onetsi, udalerriko ortu ekologikoen erabilpena arautzen duen ordenantza. Bizkaiko aldizkari ofizialean eta iragarki taulan erakusgai espedientea jarri, 30 egunean erreklamazioak eta alegazioak aurkezteko. Alegazioak edo erreklamaziorik aurkezteko espalitz, epe horretan ordenantza behin betiko onartutzat joko da eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da testu osoa indarrean sartu dadin. Hori da proposamena. Arratsaldeon guztioi. Dakizuenez, asunto hau edo ordenantza hau atzetik dator, gainera orain dela ez dakit zenbat hilabete, baina pila bat, hasi zen prozesu parte hartzaileagaz piperreta gatza, eta prozesu parte hartzaile horretan argi ikusi zan, zelan jentie dauela prest, ortu ekologikoen ortu ekologikoak erabiltzeko, eta horregaitik segidu lantzen prozesu hau eta dokumentu hau, eta pasadan hastien, pasadan eguestenien, egin gendun batzorde informatiboa, bi aste harin hau aurkeztu neban ordenantza borradore hau, eta batzorde informatibo horretan EH Bildutik bi edo 3 ekarpen aurkeztu ziren, onartu genduzan, baina bebai geratu ginen, naiz eta Jonek azaldu deu zelandan bigarren puntua hori, alegazioak ez badauzen eta hori, gu pentsa dugu, erakusketa publikoan dauen bitartean, eingo dugula beste batzar bat astran, posible badan datorren barikoan, 9 zen, harinauko prozesuan parte hartu ebenei eta beste guztiei azaltzeko ordenantza, epe bat emoteko aldaketak edo alegazioak eitzeko, eta horregaz, ia datorren plenorako edo hurrengorako ekartzen dugun onartzeko. Eta hori da asuntoa. Gure aldetik, zoritxonak emon, holan lantzeagaitik gai hau, politxe dalako gaize bera, zuk izan duzu moduen, hasi izan parte hartze prozesu batien, eta bertan ikusi izan jendie badaukola gogoa hortuetan eta parte hartzeko. Beste puntu polit bat bebadeko bebai, lurrek ez diez udalarenak, lurrek partikular batzuk lagatu indabez horretarako erabiltzeko, eta gero bai ordenantzagaz eroan duzuen prozesua, batzorde bi egin direz, berbaiteko tranquil eta aukidogo aukera hori, eta ganera prozesu parte hartzaileaz jarraituz, beste batzar bat antolatzi edo bi antolatzi aurre ikusten da, guretzako benetan postekoa da, bai gaize bera eta bai eredue, eta ez teko inungo kejarik kontrakoa baizik. Orduen hasiera batean onartzeko proposamena aldekoak,
Aho batez onartzen da. Hirugarren puntua da, bizitokirako lur eremu hiritarraren 0,78 burutzapen unitatearen xehetasun azterlana behin betiko onartzea. Hemen proposamena egiten dana da, behin betiko onartzea Gernika Lumoko hiri antolamenduaren plan orokorreko 0,78 etxebizitzetako burutzapen unitatearen xehetasunen azterlana, Veronika Pérez García Andreak sustatua, Gernikako 0,78 BBU hitzarmen batzordeko idazkari izaki eta beronen izenan eta ordezkaritzan Jose Maria Karea Ganduiza eta Ramon Matxebarria Izagira arkitekto jaunek idatzi duten proiektua bestalde. Erabaki hori Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratzea eta zuzenean eragiten dien jabei eta gainerako interesatuei bidezkoak gertatzen diren errekurtsoak adierazirik jakinarazpena egitea zuzenean. Eta hirigintza zerbitzua eman izanaren ziozko likidazioa egitea dagokion udal ordenantzak zehaztuta duenaren arabera. Hori da proposamena. Bueno, pixka bate argitziarren, lur eremu hau da Mercedeko Elizie eta varianteko zubizen artien gelditzen dien lur eremuek, Gernikako plan generalien, ez dakit jonek azaldu dugu horze izen tekniko gaze agertzen dan, baina, jentik ezagutzeko zein leku dan, hori da, beste horik. Orduen, proposamen honen aldekoak aho batez onartzen da. Eskaretara eta galderetara pasaborretik, mozio bi dagoz, EH Bilduk aurkeztutakoak, 35/42 auziaren sententzia dela eta bata, eta bestea askapenari buruz esan daigun. Orduen, betiko moduen, da gero beste bi adierazpen instituzional. Bata da, 2015ko irailaren 7an bozeramaileen batzarra egin zan aktan agertzen dana, adierazpena, Siriako refusiatuaren aldeko adierazpen instituzionala, zuzen, eta gero bestea, iratik edo zuk aipatu duzuna edo daukazuna, zapatuko martxari dagokiona. Orduen, betiko moduen, honek eztabaidatzeko eta bozkatu alizateko, urgentziazko bozketa egin behar da honetarako. Orduen, alde dauzenak, aho batez. Orduan lehenengo, 35/2002 auziaren sententzia dela eta EH Bilduk aurkeztutako mozioa. Eta aurkezteko, lehenengo aipamen batzuk ingura neukez, deno dakizuen moduen herriko tabernen auzi famatuen barnean, hainbat kide zigorraren zain dauz, gainera beste 110 herriko taberna Euskal Herri osotik gobernuen organuek epaiaren bidez ekonomikoki baitu ingo dabela esan daikela, eta argi dau gaur egun 2002an inguruan, 2004an inguruan, 2 urte pasau dira, ez goratzen, zehazki zen bat, aztendan prozesu bat aurrera eramatea badaukola
oso adierazgarria dela politikoki, gaur egun bizi garen egoerean, beste garai batean atarian egoteko aleginean gabizela, nolabait esateko Madrilen kobazueletatik prozesu horren kontra dauzenek aleginean dabizela hori zapusteko, ezta? Eta erakusteko bide batez euren eritziz estatuen nagusikeria, eta gero euskal abertzale militante guztiak kriminalizatzeko almena daukiena. Gure kasuan, zehazki, Gernikan, deno dakigun bezala be, Arrano etxearen arazoa dago, Arrano etxea herriko tabernen zerrenda horretan dago. Eta gure asmoa mozio horrekin, zan alde batetik azpimarratzea Arrano etxea ez dela bakarrik alderdi edo inguru ideologiko baten egoitza, badala bebai beste, izan dela hogetak urtetan, beste hainbat talderen lekua, topa lekua, eta beste hainbat ekimen kulturalen bebai zentroa eta edatzeko lekua ere. Eta gura geunke, mozio hau aurkeztu, beste zenbait herritan eta hiritan ez dako, Donosti eta Durango, jatortaz burura, egindan moduen, gure solidaridea eta gure kezka adierazteko. Nire asmoa zan mozioa bera irakurtzea. Ez dakit, Hogeita hamabost bi auziaren sententzia delata, Gernika Lumoko EH Bildu udal taldeak hurrengo mozioa aurkezten du osoko bilkuran eztabaidatua izan dadin. Garai politiko berri eta itxaropentsuak ireki diren uneotan, instituzio, erakunde, talde eta norbanako andanak aldarrikatu du egungo testuinguru politikoan gisa honetako, eta ondotik datozen makroepaiketa politikoek lekurik ez dutela. Irageneko argazkiak dira horiek. Dena eta da teoriaren aitzakipean ireki zen 35/02 epaia, orain dela 12 urte baino gehiago. Oinarri beretik etorri ziren orduan hainbat egunkariren itxiera, indar politikoen ilegalizazioak eta 100 pertsonen atzilotze eta espetzeratzea. Eskubide zibil eta politikoen urraketa ageriko honek orotariko erakunde, norbanako eta instituzioen arbuiatze argia ekarri du urteotan, baita nazioarteko erakunde eta instantzia juridikoena ere. Orain, epai honen azken sententzia jakinarazi berri den honetan, 104 elkarte tartean, Gernikako Arrano etxea, konfiskatu eta hainbat laguni espetxe zigorra esarri esaio Madrildik, politika egiteagaitik. Guzti honek, oinarri oso eskorra esarriz, ondoren datozen epaiketei begira eta egun bizi dugun egoera politikoari begira ere. Hau dela eta Gernika Lumoko udalak hurrengoa adierazten du. Eskubide zibil eta politikoen defentsan, horrelako egoerak atzera pauso nabarmenak dira gure herrian. Are gehiago, egungo testuinguru politikoan. Eskubide guztiak, pertsona guztientzat. Makroepaiketa politikoekin amaitzeko eskatzen dugu. Gure elkartasuna adierazein nahi diegu, auziperatuei eta kaltetuak suertatu diren elkarte eta tabernetako langilei eta bazkidei ere, bereziki Gernikako Arranori. Egun bizi dugun egoera politiko berrian, horrelako gertaerek lekurik ez dutela adierazi nahi dugu, eta gure salaketa irmoa mahai gaineratu. Hala nola, bake iraunkor eta justo bat eraikitzeko uneotan, horrelako egoerak eman ez daitezen lan egingo dugula nabarmentzen dugu Gernika Lumoko udaletik. Bueno, gu ados gauz mozioak dinonagaz eta aldeko botoa emango dugu. Bozketara pasako gara orduen, mozio honen aldekoak aho batez onartu. Nik bozketa ostean beste epementxu gure neban egin. Denoi eskerrak emoteko zan, emondo zuen baiezko bota gaitik.
bereziki Maria Uriberi eta EAJ-ari, batez be hasiera-hasieratik oso harrera ona ikusi dugulako eurengan. Eta adierazi bakarrik penagaz gelditzen garela gure asmoa zalako adierazpen instituzionala bezala onartu izan zedin mozioa bezala baino. Guretzako beste mai politiko bat edukiko leukeilako. Eta hasiera baten pentsaten genuen horrela izango zala, horren jakinaren gainean egin gintuelako iritzi batzuk, baina azkenean ezin da horrela izenan. Eta dana dela eskerrak denoi. Zuen asmoa bada adierazpen instituzionala izetie, horreri oztoporik ino ez doi mintzen. Hori eskatu zanien, denpora asko egon zan hori mozioa edo adierazpen instituzional moduen etxie, gai ordenan barruen esan egon, gai ordenan bi aldute egon zan ja, baina geur dau beste geuzua gero emakumiena, bebaien dugu berba, bozera maile batzarrien, izerez da adierazpen instituzionala, bosketa egin dugu sartzeko pleno horretan, onena endun moduen, da hau be, xelei bosketaen barik adierazpen instituzionala izetie. Horrek ez dau arazoi bat bera bez. Inoko estoparik ez du dimintzen horreri. Orduen bosketa adierazpen instituzionala moduen jasoko da aktan. Bai, holan bigarren mozioa. Bigarren mozio hau askapena kriminalizatzeko eta ilegalizatzeko dabizen aleginen inguruen da. Eta, zoritxarrez, bide bardineko beste mozio bat aurkeztuko dugu. Elkartasuna da herrien arteko samurtasuna. Oinarrizko printzipio bat da. Gizakiak elkarbizitzarako lege eta araudiak zuzenbidea eta irizpide etikoak sortu zituenetik. Hala ere, pertsonen naiz herrien arteko elkartasun eza agerikoa da oso. Gure mundu honetako gaitzen aurrean begiak itxi nahi ez dituenarentzat. Elkartasunak asmo honen bilduma hutsa izan ez dadin bi baldintza bete behar ditu. Batetik, gaiarekiko sentiberatasuna daukaten gizon emakumeak antolatu ahal izatea. Bestetik, gizarteak antolakunde horiek babestea egoki deritzen tresnekin. Udala da baldintza biak gauzatzearen erantzule, herritarren nahiarekin bat eginik. Elkartasunezko internazionalismoak herri gisa beste herri batzuk babestea du helburu. Bidegabekerien benetako kausen aurkako borrokan, gurea ere baden borrokan, eta beti ere kanpoko esku hartzaren aurkako jarreratik. Hori ez da lan errazan nazioarteko egoera gatazkatzuan, non laguntza humanitarioa santaia politiko eta militar moduan erabiltzen den. Udalonen aldetik ezagutzen dugu nazioarteko elkartasunaren alorrean askapenak 28 urte luzez eramandako jarduera politikoa. Brigada internazionalisten bitartez, elkartasun kanpainen bitartez, bertoko naiz nazioarteko topaguneetan bidegabekerien aurka egindako salaketen bitartez eta bar. Askapenak herrien arteko bidezko funtzionamendu demokratikorako ezinbesteko baloreak eman dizkio euskal gizarteari. Hemen salatu nahi dugu, askapena fiskaltzaren ilegalizazio eskaerari aurre egin beharrean dagoela. Herriak aske elkartearekin eta elkartruke SL-rekin batera. Baita 5 militanterentzat zeina urteko kartzela zigorra eskatzen dutela ere. Elkartasun internazionalistaren baitan egindako lanarengatik. Hori guztia eskubide zibil eta politikoen aurkako beste eraso bat dela deritzogu. Jokabide horren atzean, dauden helburu politiko eta alderdikoiak salatzen ditugu. Askapenaren bitartez eta elkartasun internazionalistaren baitan, Euskal Udalek burututako jardunari zilegitasuna kendu izana gaitzesten dugu. Espainiar fiskaltzaren erabakia Euskal Herriko gatazkanen konponbidean arduragabekeria zipinitako oztopoa dela uste dugu. Horrezegatik guztiagatik, udal honek honako adierazten du. Elkartasun internazionalista bultzatzeko lanean diharduten erakunde eta pertsona guztiekiko babesa. Askapena, askapeina, herriak aske eta elkartrukerekiko naiz inputatutako 5 euskaldun internazionalistekiko elkartasuna. Askapena, askapeina eta elkartrukek egiten duten lana ez oztopatzeko exigentzia. Walter Wendelin, Gabi Basainez, Unai Vázquez, Aritz Gamboa eta David Soto euskaldun internazionalisten aurkako epaiketa euren absoluzioa amaitzeko, dagozkien eskubidak itzultzeko eta zor zaien erreparazioa emateko erreklamazioa.
bat gatoz hor esaten danagaz, beraz gure botoa be aldeko izango da. Beraz, mozio honen aldekoak hau batez onartzen da. Adierazpena instituzionala bozeramaileen bileran irailaren 7an onartutakoa irakurriko dut jarraian, hori izan zalako adostutako testoa. Gernika Lumoko Udalak honako adierazpen instituzionala onartzen du. Europar Batasunak erronka erraldoi egin behar die aurre egunotan, besteak beste refuxiatuen iesak eragin duen tragedia humanitarioa. Milaka pertsona dira, etxipena bultzatuta, Siria, Irak, Afganistan eta Afrikako hainbat herrialdetan bizi diren gatazka armatuen eragin beldurgarritatik iesi. Europarako bidea hartu dutenak. Drama honek, bigarren mundu gerratik, gure kontinentean ezagutu ez den neurria hartu du azken urte hauetan. Europar Batasunerantza zuzentzen diren errefuxiatu kopuruen hazkunde hau, izaera konplexu eta askotarikoa duen arazo orokorra da. Arazo honen erdian arriskuan jartzen da mundu honetan baliorik handina duena pertsonen bizitza alegia. Eta horrela izan da ere, talde populista eta xenofoboen nolabaiteko pizkunde eragiten du eta arriskuak planteatzen ditu Batasunaren eta Schengen esparruarentzat. Ondorioz, Europar Batasunari egitasmo batu bihurtzeko orduan planteatzen zaion erronkarik handinetakoa eta hauxe. Errefuxiatuak horren kopuru handitan eta masibok iristeak Europar herrialde guztiei eragiten die, baina arazo horiek konpontzeko erantzunak ezin dituzte estatuek beren kabuz eta era isolatuan eman. Aldi berean, erabat okerrak eta imaitzarik gabeak izan dira Europar Batasunak orain arte aldirik aldi gure kontinenterantza abiatu diren eta une honetan iraunkor bilakatu diren migrazio olatuen aurrean hartutako neurriak. Arazo honek ezinbestean behar du premiazko neurriak hartzea, baina aldi berean, Europako mailako neurriak hartu beharko dira gertakizun dramatiko honi aurre egiteko. Agerian geratu baita fenomenoa luzaro geratzeko etorri dela. Argia eta agerikoa da beraz Europar Batasunak agenda politiko batua eraiki behar duela. Arazo handi honi arreta zentzuzko eta logiko emoteko. Agenda politiko hau Europar arima piztu eta elikatu duten baloreetan oinarritu beharko da. Gizatasuna, solidariotasuna eta erantzunkizuna. Balore horiek Europar esparru erakargarri egin dute gure inguruan gatazka armatuen eta guden ondorio sortzen diren izu ikarak sufritzen dituzten pertsonentzat. Balore horiek adierazten dira, besteak beste, Europar Batasunaren tratatuan babes eskubideari buruz aurre ikusten diren xedapenetan. 3.2 artikulua eta Europar Batasunaren oinarrizko eskubideen kartan, 18. eta ondorengo artikuluetan. Argi eta garbi ulertu behar da Europar Batasunak printzipio horiek behar bezala betetzeko neurriak hartu behar direla. Babesari eta migrazioari buruzko Europar politika batua da, beraz, kontinentean hartzen dugun esparru honetan, gatazka humanitario ikaragarri honetan, eman daiteken erantzun zuzen bakarra. Antzeko egoeretan, Gernika Lumok elkartasun aktibo erakutsi eta justizia eskatu izan du beti. Horixe egin du gerraren krudeltasunak pairatu dituzten herriekin. Besteak beste, kurdu, palestinar eta azken Gernikasarietan Saharar herriekin ere elkartasun horrek Gernika Lumok ezaugarritu du eta ezaugarritzen du oraindik ere. Arestian esandakoagatik guztiagatik, udal honek honako aurkezten du. Lehena, Europar Batasunari eskatzen dio babes eta immigrazio politika batzeko printzipioa betetzea. Besteak beste, babesa emateko Europar sistema bideratzea, Europari babesa eskatzen dioten pertsonei sarbide segurua emateko bizatu humanitarioak, gatazka egoeran dauden herrialden mugakide diren esparruetan Europar babesa eskatzeko eskariak kudeatzeko harrera zentroak irekitzea, Europar herrialde ezberdinetan errefuxiatu kuotak banatzeko irizpidea eta sistema definitzea eta babesa emateko Europar agentziari ematen zaizkion baliabide finantzieroak handitzea. Mediterraneo aldeko herrialdetan eta bereziki Grezia eta Italian eta etorkina babesteko eta erreskatatzeko Frontex sistemarako baliabideak handitzea. Bigarrena, Espainiar gobernuari eskatzen dio
Europar Batasunen egingo den, egin zen, gailurrean, estatuetako agintari gorenekin egin beharko litzatekena, immigrazio eta babesari buruzko Europar politika bateratua martxan jartzea defendatzea, eta aldi berean batasunak errefuxiatuak hartzeko ezarriko duen derrigorrezko kuota enortzeko hitza ematea. Hirugarrena, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio dagozkion eskuduntzen barruan eta foru aldundiekin eta eudel erakundearekin lankidetzan Europara Batasunaren zuzentarauen araberako jarduera plana egin dezala Euskadin errefuxiatuak hartzeko eta premiazko laguntasun ekonomikoak bidera ditzala egoera larrienei erantzuteko. Beti ere udalez gaindiko erakundeek ezarritako irizpideen arabera. Laugarrena, Gernika-Lumoko udalak Siriako eta beste herrialde batzuetako gatazka politiko eta militarretatik ihes egiten duten persona errefuxiatuak hartzeko prestutasuna adierazten du, baita konpromiso bera duten beste udal batzuekin lan egiteko ere, beti ere udalez gaindiko erakundek ezarritako irizpideen arabera, hobe. Bosgarrena, arestian aipatutako bi erakunde horiekin eta Euskal Herriko beste udal batzuekin lan egiteko konpromiso hartzen du Gernika-Lumoko udalak errefuxiatu hauek hartzeko tokiko sare bat egituratzeko. Hau da adierazpen instituzional onartu zena. Bueno, adierazpen hau bateratzea, bi izan ziren guk aurkeztutakoa eta beste bat gobernuaren partetik erraza izan zen, nahiko harin jarri ginen adostasunera berehala iritsi ginen, donok ikusten genduen modua eta era eta bidea. Eta hortik geratu ginen batzorde berezi bat egiteko, nik eskatu neban eta Maria P. ondo ikusten eban honi segimentua egiteko. Egia da, ondino ez dela gure herrira inoretorri, refusiaturik ondino ez, baina hori ez dakigu noiz izango da. Igual berandu lehenago baina prest egon behar gara, datozenien dana eukiteko komentatu genduen terminoetan. Esan genduen, segimentuko batzorde bat egitea gizartekintzatik, uste genduen hori zela batzorderik egokizena, udalak ipintzeko ez bakarri prestutasuna gure dugu zela, eta prest gauzela hemen behartzeko, familiak edo zer datorren, baizik eta diru bat ipini beharko da, gure baliabideak ipini beharko dira hor, eta komentagen duen, etxe bizitzak eta behar izan ezkero, igual bankuekin komentatzea eurek kutsik dituztenak, eta hor badagoela zer eginik, ez bada prest egoteko gauza, ona iristen direnerako. Itxaroten gauze zuen deialdize batzorde horretarako. Seguruenik hile honetako azkenien izango da. Aprobetzeko dugu batzorde bardine beste gauza batzuk eitzeko eta hori, eskerrik asko. Hurrengo adierazpen instituzionala. Euskal Herriko emakumeen mundu martxa laugarren nazioarteko ekintza 2015. Adierazpen instituzionala. Emakumeen mundu martxa 1985ean Ogia eta Larrosak izeneko lehen martxa batekin hasi zen mugimendua da. Ondoren emakumeen mundu martxa izena hartu zuena. Urteetan ekimen hau nazioarte mailan emakumeen arteko aliantzak sortzen aritu da lanean eta helburu nagusi gisa sare feminista bat sortu eta munduan nagusi den matxismoa ikusaraztea izan du. Hainbat ekimenen artean 5 urtetik behin nazioarte ekimen bat antolatzen da eta urtengoa laugarren nazioarteko ekintza izango da. Azken hau, Europa osoa zeharkatuko duen ibilbide batekin gauzatuko da martxoaren 6an Kurdistanen hasi eta urriaren 17an Lisboan bukatuko dena. Hilabete hauetan zehar, EMMko hainbat kide herrialde ezberdinetan barrena ibili dira, sarea sortu eta hainbat aldarrikapen zabaltzen. Martxa Euskal Herrira
irailaren 28an helduko da Tafaiara eta urriaren 4 bitarte herri ezberdinak zeharkatuko ditu Bilbon azken ekimen nazionalarekin amaitu arte. Aurten 4 lan ildo adostu dira mundu mailako emakumeen sarearen eduki eta helburuak barnebiltzen dituztenak. Sistemarteko indarkeriak. Egunerokoan mendean hartu eta aspiratzen gaituzten eta gure gorputz eta lurraldetan ekikaritzen diren opresio sistema anitzak salatzen ditugu. Pobrezia, lurralden desjabetzeak, gure gorputzekiko eskubideak ukatzea, indarkeria zuzen, simboliko eta kulturalak batera jarduten dute emakume, trans, lesbiana, migrante, aniztasun, funtzional, beltz edo indigenon gorputzen aurka. Indarkeria matxistaren konplexutasuna salatzen dugu eta aldi berean oinarria ikusarazten dugu, hau da, indarkeria matxistak beste hainbat indarkeriekin batera jarduten duela zeharlerro ezberdinen bidez. Bizitzaren iraunkortasuna bizitza erdigunean jartzea da eta inola mozkin ekonomikoa edozerren gainetik lortzea helburu duen merkatuen logikaren baitan. Jendarte bat ez da justua bizitza mantentzea helburu duten eta tradizionalki feminizatuak izan diren lan horiek ikusen ezin egiten dituen artean. Elikadura burujabetza, lurra txikitzeari, kutsatzeari, desjabetzeari eta lapurtzeari ustea oinarrizkoa da. Gorputzak eta sexualitateak, gure gorputzak gure lurraldeak dira eta beraz haiekiko jabetza eta autonomia aldarrikatzen ditugu. Gure gorputzen eta sexualitateen jabe gara, gure generoa nahi bezala definitzen dugu eta nahi ditugun harremanak ditugu. Lesbianon, transon, aniztasun, funtzionalon edota arrazializatutako gorputzak borroka feministaren zati garrantzitsua dira. Sarean lan egitea eta aniztasuna kudeatzea. Lurralde ezberdinetatik atozen emakumeak gara, bizipen, ibilbide, jakintza, gaitasun, identitate, borroka modu eta aldarrikapen ezberdinekin, eta horiek defendatu, balioetxi eta errekonozitu nahi ditugu. Hierarkiarik ezarri gabe. Aldarrikatzen dugu aniztasuna aberestasun bat dela, ondasun komun bat, gu batzeko balio duena, eta patriarkatuaren oinordetzarekin emakumeak historikoki etxaitu eta banatu dituen tradizioarekin hausteko balio duena. Udal honek, erakundeak, emakumeen mundu martxari babesa eman eta bere esku dauden baliabideekin berdintasunaren alde lan egiteko eta neurriak hartzeko konpromisoa hartzen du helburu hauekin. Izango litzake. Indarkeriari dagokionez, ekintza protokoloak martxan jarri, sensibilizazioan lan egin eta indarkeria matxistari dagokion formakuntzak burutzea. Halaber, EMM-ren protokolari gure babesa adierazten diogu eta indarkeria sexistaren aurkako salaketa eta deialdiekin bat egiteko konpromiso hartzen dugu. Zaintzaileen bizitzako hobetzeko lan egitera eta zaintza lanak errazteko zerbitzu publiok albidetzera. Aniztasun sexuala eta genero identitatea kontuan izanik lan egitea eta lesbofobia, transfobia, razismoa eta kapazitismoaren aurkako planak burutzea. Emakumeen jabekuntza sustatzea eta baita saretze eta emakume taldeen sorrerak bultzatzea. Gure babesa erakusten duen adierazpen hau emakumeen mundu martxako Europako ordezkaritzara bidalia izango da. Hori da proposatzen da. Bueno, hori posten garela adierazpen hau sartu dalako edo onartu dalako azkenien. Eta, bueno, mundu martza horreri lotute komentetie testuen ez da aipatzen, baina suerte handiz Gerniketik paseko dala martza hori. Zapatuen helduko dala Gernikera eberdiko 12ekin geruen eta Gernikeko asunek talde feministiek eta bai eskualdeko beste talde batzuk azelkarlanien eta norbanakoan laguntzegaz eta egitarautzu bat prestatu da bela martza horreri harreri eitzeko. Orden beste barik mundu guztize animatu eta gonbidatzeko jai giroan emongo dan aldarrikapen honegaz bat eitzie eta beste barik, zapatuen Euskal Jaiko txupinazoan hostien, 12ekin geruen karabanie gure kalietatik zierre ibiliko dela, eta gero pasilekuen hainbeste ekimen eta ekitaldi antolatu diela, da besteri barik. Animetako.
orain eskaerak eta galderak. Bueno, duela gutxi jakin dugu aterpetzearen inguruan da, bai? Aterpetzea kudeatzen eban enpresak, bueno, kontratu amaitu eta etzaiola berritu. Gu eskala sartuko, ondo sartu eginda ben euren lana, hori ez da gaurko kontua gure galderi ez doa horti, baina uste dugu guretzat kritikagarria izan da aldaketa prozesua zelan egindan. Horre behar gintza, zipen lanbidaztapenan egindako lehengoko bilera baten, erabaki izan, enpresa honi, suspergintzari beste urte batez edo luzatzeko, handik gutxira, oso gutxira, berriro deitzu zen beste batzar bat, eta batzar honetan erabaki izan kontratu txiki bidez egingo zala eta ez besteari luzatu. Kontratu hau egingo zen enpresaren bateri, egiteko viabilidade kontua azterketa txoren bat egiteko, eta bide batez kudeak eta berezku geratzen zen. Ez dakigu ondo zelan dagoen aterpetzea gaur egun, zinego eratan dagoen, badakigu zabali dagoela, eta ez dakigu kontratua sinatuta dagoen, nor dabilen kudeatzen, eta gure lehenengo galdera horti doa, zure kontua da ion. Bale, arratsaldeon. Abuztuan 25 aterpetxearen kontratua bukatu egin zen, eta orduan erabaki genduen konkurtsora atera barzala, ez? Da orduan, esala prorrogarik egongo, baina arazo bat geneukan. Datu errealak falta ziren. Orduan egin duguna da, zeuk esan duzun moduen kontratu txiki batein, 12 hilabeterako, eta lortu duguna da, orain bertan gauz datu errealak lortzen, uki gendu zen kesa batzuk, ordutegiarenak, ordutegia igo egin da, orain 60 ordu gehiago eitzen dugu hilien, mantenimentu eta garbiketak kanpo kaldien behitzen diez, aterpetxie hobeto dau, eta gero zeuden lanpostuek mantendu egin diez, bi egon zien, da prezizua uneko 10 jaitxien da. Hori da egin duguna. Guk ez dugu oso ondo funtzionamentu hau, modelo hau, eta ez dugu inoiz ikusi, eta raro egiten jako, esan gure dugu. Lehenengo egiten dena normalien viabilidade azterketa egiten da, eta gero ona bada, eta emaitza ona baditu, kontratoa edo dana dalakoa. Eta honetan ez da egin, eta gainera edo enkantera edo beste modu baten egiteko zerbat dela pentsatzen dugu. Zer gertatu da, pasatu gara aurrekoan enkantea izan zen, emakida bat izan zen, eta pasatu gara 1.800 euro kobratzetik, urtean enpresa honek ordaintze dozkun 1.800 euro, pasatu gara kontratu txiki batera non 18.000 euro geuk udalak diru publikoagaz ordaintzen dugun pertsona hori edo enpresa edo ez dakiz zer dan oso ondo. Pasatu gara kobratzetik ordaintzera 18.000 gehi bez, 22.000 eta piku, eta ez bakarrik hau, udalaren kontura, ura eta elektrizitatea baita. Eta gainera, ekipamendua udalak erosita, garbigailua, sekadora, maia, eta bar. Honde suposatzen da, gero, eureke kobratu egingo dauela, bestek egiten ebien moduan, bestela datu zen, eta hori eurentzako izango da. Txoio, niretzako negozio ederra egin dabe. Zerean, kontratuan, badaukanik hemen, gaur goizean galditu do lanbiden, jo negaz egin do berba, eta lortu kontratua, kontratu honetan esaten da, zenbateko iraupena egin eukiko dagoen, 12 meses, esan dugu 18.000, los gastos de luz y agua, tal. El encargado del albergue deberá ofrecer un buen servicio al cliente, ya sea de forma individual o de forma de grupo, condiciones, trato amable y cordial al recibir a los clientes, en fin. No seáis tan duros, esto es muy duro para un contrato. Eta gero, esaten da, recoger información del funcionamiento del albergue para posterior análisis, esaten da, hori erreza da. Informazioa hartzea oso kontu erreza da. Azkenean, estel bateetan eta urtean zehar zer gertatu da, ikusi alda.
Baina ez da hain erraza viabilidade azterketa bat egitea, horretarako espertua izan behar dozu. Eta pertsona honi eskatzea hori guri oso arraroa egiten jaku. Gure dugu jakin zergatik eskaini jakon pertsona honi zuzenean, ea berak aurkeztu badau plan bat aurretik ematen dago ezetzean, ez moduen bakarri eta kontratu hau, ez dago inolako planik. Espertoa dan aterpetzen kudeaketan, edo aterpetzeak badauka berezitasun bat, ez da taberna bat, horre taldeak eta neguan mugitu egin behar da, viable izeteko. Eta batez be, iaz esperientzia daukon, eta batez be viabilidade kontu hori berezkoetan usten badugu, nik ez dakiz zer lortuko dugu. Guk zalantza asko deko guz, eta, bueno, botatako galderak erantzutea gustatuko litzaiguke. Bueno, galdera bat izan dalez, ez da gizia esateko badeguzu. Ez, zeun erantzunez, gizia esateko badeguzu, zuk esan dana. Ze galdera baten, ez da bai da potente bat. Gehiago, galdera gehiago horrengan egiteko badeguzu. Bueno, bapurtxuet, galdera gehitzeko, nire historizi jakin bidala. Bueno, da historizi jakitzen danien, ba igual galdera beste batzuk izeliz. Hori atarpetxie, obra onaen zan, amabi urte ingeru, ez da ifetxie zein dan. Aprobora bera amabi urte. Da zabaldu zan. Persona batek erategoan, baina esan denporazko egon, segaitxek ez dakitz, ba esan denporazko egon. Da gero, zarratut egon zan denpora pilo bat. Hoi 8 urte, untxe, ez da ize fetxatan, uden izen zen, ba, gu alkatetzera, ni alkate moden, diaparen itxenien, ba, azarratut egon zen, da eskarek egon ziren, ba, piti etxen duen jentie, gehiago edo gitxiago, zeuden da movimentu. Da persona bategaz engen duen berba, persona bategaz, da esan zakon, bueno, hau konkursora eta biko da, da zu bazara kapazerateko, da egon zan, ez da izen bat, 8 bederatzi hilebete. Ara zorik esan egon bat berabe. Da ez da niko desenteran gola. Bueno, lanbide ekimenak edo orduen bergintza edo zip edo zeren ez da izan izen zan orduen momentuen izena. Ataragoan konkursora. Presente zan enpresa bat, bakarra. Da kurso bi osoak eskoazen dain, enoa izena esaten. Haitzik zarratu izan atzera, da egon zan, temporada bat, zarratute. Da izan beste adjudikazio bat, nik ez da izelago pliegoakaz edo ze kondizio emintxakon, hori ez dakitz, zesto bitxu. Da, presente zan beste enpresa bat, da hori enpresa da oinarte egondana. Baina, gero egon dire, keja asko. Ordutek izena eta beste geduze batzuk. Eta erabaki zuen, edo erabaki zan, prorrogarik ez etxia. Eta imintzeko da datuak zehatzak jakitzeko, zekaro, enpresa honek hori sartutzen izan dugu, azte lau hileta erdi urtien. Eure jaingo dube, segaitxik, gugetzako egaldetu, segaitxik, ez ezebe. Nik ez da ize kondizio mintzakon adjudikazioa ikeran, zen ipleguak ez dut dezukusi. Da, ze erabaki hartu zen, ba, keja asko egon zalez, batzutan, keja batzuri igual batzuk por kapritxoen dira beste batzuk ez. Da, horregaitxik esan zen, bueno, gu jakin ime dugu, pliego errealak egiteko, datuan, zema jente duan, zeiletan ez duan inorbe, da horre geuzek, zehan da personal bat, bi erretxen duena, eta arek hienak hauen, ba, sueldo bat iroaz bideu. Da horre danak daki duzenien, baina, ingo da, pliego erreal batzukaz, konkursora atara, apunto. Hori da pasen dana. Da besterik ez da, hor ez da beste pelikulik. Ez dut egingo galderarik, baina ez tozu erantzunik galdetutakoa.
Nik ez dute esan aurrekoan gertatu esan dut nezela sartuko, ondo dut sartu egin daben. Hori ez da gairen. Galdetu dut zergatik kontratatuan pertsona hau, esperientziarik dekon aterpetziek oso errekurtso berezia dira, eta viabilidadea berezkoetan iztea, vamos, ez dakit. Emaitza jakingo duguz, 12 hilabete betean deusenien, da orden erantzungo jatzu ondo indeu, edo este behin, baina guk petzan du ondoengo debela eta horregatxik kontrateta. Horregatik ordaintzen da. Claro. Besteri badau? Bai. Aurrekoan be komentatu gendun, uste dut aurrekontuekin ibili ginenean, gure programatan, bat etortzen zirela zenbat gauzatan, eta horietako bazan pasarelarena, pasarela astratik egingo zan pasarela hori. Zuen programan egoen, uste dut, eta gurean bebai, oinezkoen pasarela bat. Horregatik guk ekainako getabian, uste dut, gobernu batzordeko gaizen artien ikusi genduenean, la redacción de un proyecto pasarela egiteko, eta bere planoak oso txukun, postu egin ginen. Postu egin ginen, zazaten genuen, behitu ze ondo, eta zeharin gainera mugitu diren hau egiteko. Eta aranon, gure sorpresarako, uste dut, urrengo azteko gobernu batzordeko deialdi zen ikusi gendun proiektu hau atzera botatzeko proposamena, gure sorpresarako. Honetan be aurreko gaian esan dodan moduan, aste batean hau, urrengoan be, eta ez dakigu oso ondo zergatik. Baina handi gutxira, uztailaren 3ko deia egunkarian ikusi gendun, Euskotrenek Gernika-Lumoko geltokiaren egokitzapen bat proposatzen ebala, obrak egingo dauzela, eta horien artean esaten eban definir las obras necesarias para la adecuación del edificio de la estación de Gernika y los andenes. La mejora de la accesibilidad dentro de la terminal, mientras que plantea dar solución a un céntrico paso a nivel muy utilizado por los automóviles, pero también por los peatones. Su eliminación, en un principio, se sorteará con la utilización de los dos más próximos para vehículos y con un paso superior para peatones. Ez dakigu proposamen honek udaleko teknikarizen oneritzia dekon, edo konsulta badan, edo galdetzen dut hau, ze proposatzen da, tolera doana, edo astra doana, hori zarratzea kotxintzako eta erabiltzea bai errenterikoa eta baita gurutze gorri aurrekoa uste dut, ez? Horik, guretzako nahiko komplikatua da hortik desbideratzea trafikoa, agian ondo gongo da, eta ez da suposatuko arazorik, baina guk arazotzu ikusten dugu eta jakin gure duguak ez duri dagoen jakiteko zer suposatuko lukeen trafikoa hortik eroatie. Guke bestaldetik esan behar dugu, guk ez dugula bateren normala ikusten, eta molesto gaude horregatik, olako proiektu importante bat prentzan irakurri behar izatea. Eta guk ez dugu horretan jakin, horretaz ezer jakin, eta guk gure gendu jakin zuepe, haber noiz jakin dozuen, Euskotren zuekaz jarri badan kontaktuan, edo proiektua deko zuen, edo horren berri badaukazue. Imagineten dut, Maria Ipini duzun arpeixe gaitzik, ze gainera Euskotrenegaz beuki dugu aurretik beste olako sucedido batzuk, eta erregu bat gure dugu bota, galderaz aparte erregu bat ezbe. Guztiok, mendik pasatu direni, hemen zinegotzina nagoen urte guztietan, mendik pasatu diren partidu guztiek gauza batetan ados egon gara, eta da paso horren soterramentuarekin. Historikoki hori izan da, reivindikazio bat, hau batez egiten zen reivindikazio bat, pepetik hasita. Margarita Santoni baina fijazio haukan gai horregaz, eta hori ala da. Orduan, nik reivindikazio hau danok, eta seguru nago hemen gauzain guztizopek horren alde egongo garela, aprobetza digun, ze hor egiten badabe, pasabide bat peatointzako ez daki pasarela edo zer egiteko asmoa dagoen, jai dekogu soterramientoagaz. Eta guretzan ikuste dut importantea da. Lehengo gunean, eta hau Bilboko alkatiek zandakoa, adierazitako zer batzuti edo
egunkarian irakurritakoa bai. Aburto también ha subrayado, beste gauza batzuen artean, que el soterramiento de la playa de Vías de Abando aportaría 80.000 metros cuadrados y sería el último espacio de oportunidad para el desarrollo del centro de Bilbao. Bueno, verá que está teniendo con parques, oficinas y viviendas. Y además permitiría la unión directa del área de Bilbao la Vieja, San Francisco, en fin, verá que hau estaten da. Guk ez dugu etxebizitzak eta bulegoak eta halakorik planteatuko, baina bai ikusten dugula espazio hori gure hiritarrentzako errekuperatzea eta eskatzea, aho batez pleno honetatik irtetea eskaera serio eta formal bat eskatzeko soterramentua. Eta ados egon lezkero, gobernuagaz preste egongo ginateke edonora joateko be, errebindikazio hau edo egitera, edo zuek behar duzuen erako eukiko gaituzue. Bueno. Te pasan que estáis molestos porque habéis leído en la prensa. ¿Está? Por eso. Bueno, gupe irakurri genuen. Bueno, nosotros habíamos planteado ya en el programa, una de las cosas era, enfrente de Correos, una pasarela, un paso a Astra. ¿Por qué? Pues porque sabemos, y eso sí es una reivindicación muy antigua, de soterrar el ferrocarril, porque pedir, pues se pueden pedir muchas cosas, y esa sería muy importante para Guernica. Pero claro, esos son costos muy grandes, porque hay que conocer cuáles son las pendientes que necesita el vial del ferrocarril. Y no sé si es el 3%, entonces hay que hacer una excavación muy profunda, pero es factible, técnicamente todo es factible. Pero en la época en que vivimos, pues los presupuestos, en estos momentos, el de Durango, ¿veis cuántos años ha estado? Muchísimos, creo que todavía no se ha culminado del todo, no se ha acabado todo el proyecto completo, que era el edificio de la estación de Durango, era de, no me acuerdo, Isosaki, iba a decir, es japonés, un arquitecto, Sahahari, ¿no? Y todavía no se ha culminado ese proyecto. Entonces son cosas costosas. Una cosa es, eso se puede aprobar en el pleno, oye, queremos, los de Guernica, queremos que soterren el ferrocarril. Y se va a decir, muy bien, lo he recibido, pero tenéis que esperar muchos años. Entonces, durante esos muchos años que hay que esperar, lo importante es que los pasos sean más seguros para la gente y si pudiera ser para los vehículos también. Entonces nosotros ya íbamos a elaborar el proyecto de la pasarela de Correos al otro lado. Pero justo en ese periodo de tiempo, muy corto de tiempo, pues salió publicado que iban a suprimir el paso de aquí. Entonces lo que hicimos es pedir una reunión con la jefatura de Euskotren. Y María Uribe y yo estuvimos con José Luis Sabas, que es director general, me parece, algo así, de Euskotren, que vino a Guernica con un técnico y estuvimos visitando pequeña velocidad, el paso, y fuimos hasta Correos. Y les contamos el plan que teníamos aquí en el ayuntamiento y ellos venían pues con la idea de suprimir eso. Y les dijimos, si no hay otra alternativa, no se puede suprimir ese paso. ¿Por qué? Porque nosotros teníamos el estudio hecho por la policía municipal, porque cuando se puede hacer desde casa, se hace desde casa, no encargando a empresas, de cuántos vehículos pasaban ahí. Y un día laborable, no lunes, daba unos números muy grandes y los lunes tienen un efecto multiplicador. Entonces les dijimos, no se puede suprimir porque alguien ha dicho que por seguridad que hay que suprimir eso, hay que darle una alternativa. Entonces fuimos delante de Correos y claro, la diferencia de cota, ahí un poquito más arriba de Correos, al otro lado, la diferencia de cota es importante. Y el técnico dijo, una cosa es lo que se dice y otra cosa es luego lo que vayan a responder. Y el técnico dijo, hombre, ¿se podría hacer una carretera aquí? Una calle para vehículos y para peatones, que fuera por encima de la vía. Y
Yo le dije, de momento, tal y como está, no sé, no da. Me dijo, sí, se puede meter un poquito para abajo la vía, pero claro, tú no puedes meter la vía donde tú quieras. La vía necesita una pendiente, y técnicamente es así, en un tramo y en un recorrido que no puede superar el 3%. Entonces ellos nos responderán, esperemos que antes de final de año. Y ese proyecto que íbamos a encargar para hacer esa pasarela desde Astra al otro lado, pues entonces dijimos, si está esto en el Departamento de Transportes, pues antes de hacer el gasto, vamos a ver cuál es la respuesta. Y estuvimos con ellos y estamos esperando la respuesta, que la tendremos, yo no sé si en noviembre o en diciembre, pero yo creo que antes de final de año. Y bueno, pues eso es todo lo que apareció en ese acta que habéis podido ver de la Comisión de Gobierno, que nosotros dejamos el proyecto porque no vamos a hacer un gasto doble o un gasto innecesario, porque si ellos hicieran, pues bienvenido. Hombre, hori ulertzen dugu, Jose Mari, eta gero ikusi genduenean, egunkarian zetorrena argi ikusi genduen zergatik bota duzuen atzera. Guk horretaz ez dugu zer esan, logikoa da, atzera botatzea. Bai, ez dakit ondo ulertu dutzudan dinuzu, honegaz, bueno, teknikoren bategaz egon zaretenean, esan dauela hor trenbidearen gainetik egin aldala kale bat, bai oinezkoentzat eta bai kotxeentzat, gainetik. Hori saiesteko, zeraren orain paso a nivel dagoen gainetik edo kalea goiti bera? Paso a niveles, korreos en paretik, horatxotik. Pasarela bat. Bakaren diferentzia asko da balde batetik bestera. Da guk esan horikota, bitxi da, horikotak. Guk korreos baino goratxo hau. Segu ginen hor trenbidie pasoa dauen lekuen eurekaz pequeña velocidad de koizena, eta gero joan ginen nun ukin gendun idea pasarela itxeko. Egon ginen beragaz, horregaz zuzendarllegaz, Jose Luis Zabaz eta tekniko bategaz, departamentukoagaz. Den gendun berba eurekaz, danan ganien. Eta are teknikoak esangoan, hombre, aquí hay una diferencia de cota importante y podría ser, igual, lo más acertado, un poquito más allí que Correos, que atravesara la calle, tanto para vehículos como para peatones. Y nosotros le dijimos, pues sería buena solución, sería buena. Y entonces ya das una alternativa a lo que habéis dicho que ibais a cerrar, porque sin darle alternativa no creemos que se deba cerrar, porque se altera en la circulación y se altera un poco el funcionamiento del pueblo, un poco mucho. Y entonces quedaron en analizar si era factible o no. Y estamos pendientes de esa respuesta que no sabemos si nos darán el próximo mes, porque estas cosas, nosotros estuvimos en el mes de julio con ellos, y en verano, que es en agosto inhábil, entre que se ponen en marcha, pues igual llegará el mes de diciembre. Esperemos que no tarde más, y que tengamos una respuesta de sí o de no. Nik buruan eskema ondo ukiteko, ia argi ulertuan, hori izango litzateke kale bat, zer gaindituko dauena trenbidea, pertsonak eta kotxak batiko, bale. Eta orduan, uko egiten jako soterramentoari, ze dinot, galdetzen dut, guke insistitzen jarraituko genduke horretan, ze, bueno, agertzen da, ala soterratuta agertzen da bai PTP-en, eta baita Euskotrenen PTS-en bebai. Bietan, hori agertzen da, soterratu egingo dela. Ez dakigu zein mendetan, zein urtetan, eta 10 urte izango badira. Nik soluzio moduan zuk esaten duzune, ala izan behar bada momentu honetan, ala izango da. Baina nik eutziko nioke soterramentoari, batez be planetan agertzen delako, eta ezin dugu bertan behera utzi. A ber, nik ez dut esan uko etxen jakonik. Nik esan dut, holako obra bat etxie, Durangon betxu zemat urte dien hasi zela, 20 urte etxien ez. Hornio amaitxu bari dau, dana. Proiektua osorik amaitxu bari dau. Segaitxik, normalien, kostu gaitxik izango da. Ez dakitz. Ez dakitz, segaitxik. Gerniken, suposatu, baietz, esaten gotzue baietz. Paseko dau gobernue, paseko da besti, eta paseko dire 50 urte. Horretan 50 urtietan hor tartien, eitzen bada, hor tartien,
Olako kale bagutxe getxie, hori hona da herrizentzako. Zeure dinue, eure dekela ikerketa baten de estudio bat, hemen pasoan, arriskue dauzela, bai personantzako eta bai kotxientzako. Da horiek izela, badakigu, dauena. Eurek ja teknikoki beste balorazio batzuk egiten dubez. Eta dinue, eurek nahi debela hori zarratu. Da guk esan zankuen, hori zarratu baino harin hau, alternatiba bat emon bidozu eta horregatxik aile eginen horra. Da soterramentu hori uko ez, oba bizerrazko balitzez etxen. Horrek tardeko deu pile bat urte. Norre gongo dena mendik, hori etxen da, nien etxen bada, ojala etxen bada. Tartien, zuk emote matzazu, beste salide bat, paso bat, hortik, bai kotxintzako eta bai personantzako, bienvenido. Bai, azkena. Erregu bat, horrengoan, azkena horrekoa. Erregu bat. Barriro begura dugu jolasguneak estaltzeko proposamena luzatu eta horretarako gargantuarentzat dagoen aurrekontua erabili. Dena egiteko espada hauen ematen behintzat, izango dugu hasteko eta urte osoko erabilera ziurtatu batzuetan. Ez bakarrik estali, ez bakarrik tapatu eta konpondu eta bai. Irakurri egingo dut berriro ere artículo, zer bate atera dena egunkarian. El Ayuntamiento tiene claro que cubrir los parques infantiles ofrece a las familias la posibilidad de disfrutar de la calle, incluso las jornadas con peor tiempo. Apostamos porque en la ciudad se pueda vivir todos los días. El hecho de poder vivir la ciudad el mayor número de días al año es clave para medir su calidad de vida. Eta gero diño, porque afortunadamente esto ha sido así en Bilbao, hemos atendido la demanda de los vecinos y apostamos por renovar, ampliar, mejorar o cubrir muchos de los parques. Hau irakurri danean, eta nik aurrekontuetan egin eban, eskatu ebanean, diru bat erabiltzeko jolasguneak txukuntzeko, gehiago ipintzeko eta estaltzeko batez nik hitz ez dut neban hau esan, baina oso antzeko zerbait, hausnarketa bat bai egin gendun. Erabaki hau Bilboko udalak hartu dauena da. Eta, bat gatoz, bertan esaten dauena, Ricardo Bergal hau esan dauena, bat gatoz, eta uste dugu, gupe irabazi behar dugu zela jolasgune horiek gure ez bakarrik umientzako, guraso epe bertan egoten direlako, eta gune horiek urte guztian erabiltzeko, eta gure bizitza kalitatea hobeatzeko. Nik Augusten hogeita sortzi izen zen, egin duen aurrekontua aprobeu, hori ez da bai da orduan egon zen. Gaur zen badekoz, hogeita bederatzi, hogeita hamar, oseak hilebete eta egun bi, ezta? Ni petot argi itxik gendule aurrekontu ezin den. Zuen guztokoa espada, ez da zuen guztokoa, aurrekontua, guk hobiek guri zengo gendun, baina posible hori da. Da hori min gendun zengo dugun, Santa Luzieko Parkie, Fernando Baunza eta Domingo Bernaola, Segaitxik zera, gargantua, segaitxik, zuk orden zantzun bat ematen kapritxo izango da, hemen kapritxoak etxuko eskauz. Guk esan genuen segaitxik, historzi egaitxik, eta gero, inguruko jentie, ekarteko, Gerniken komerzio ona dauelako, eta ostalaritza ona dauelako, eta jenteke besteleko eta joan barik ona etorti zen. Engantxe moduen bebai. Da, zu plantetan duzune, betxuko dugu, datorren urteko aurrekontuen. Datorren urteko aurrekontue, eskara gongo agustura arte etxeetzen. Nahengo dugu, urtien, lehen gulietan. Ez daipa, otzailien edo nozengo dugun, da orduen ikusko dugu, da orduen ez da behidako dugu, da bier bada orduen atarrako duzue, emintzeko edo zemintzeko. Emineko eminde dauz, da guk horreri buelta atraz eskoaz etxen, momentuz. Bueno, apuntatuko dugu, datorren urtean egingo direla, eskerrik asko. Baina jarraitzen dugu pentsatzen gargantua kapritxo badala. Eta ez dugu zinezten, nik merkataritza dinamizatzearen inguruan zozer badakit. Eta gargantua batek, bai, nire lan adalako. Eta gargantua batek hori lortzea, ojala holan balitz. Baina, 82.000 eurotako gargantua bata, 13 milioi eta piku euro, peseta. Osa, da,
benetan uste dugu dala pasada bat, olako gauza batetan inbertitzain beste diru, eta bestea ikusten dugulako behar esan bezala. Es una necesidad poner las zonas de juego de los niños, nos parece, de manera mejor arreglar y además poner columpios para pequeños donde no hay, que hay muchas zonas que no tienen, y sobre todo cubrir para que pueda haber juegos durante los 365 días del año. Bueno, yo no voy a entrar a discutir porque el presupuesto se discutió hace un mes y vuelvo a repetir, se aprobó lo que se aprobó, os guste o no, pero me parece mayor derroche, si vamos a hacer, contratar a una empresa para que nos elabore el presupuesto, como se dijo, y explique el presupuesto, para decir que esto es participativo, cuando aquí hay capacidad suficiente, con técnicos en la casa, para poder hacer el presupuesto. Lo que hacemos nosotros es un derroche y pedir de ese dinero que parte se destine a aquello y 15.000 euros en 4 años, yo no sé si serían 60.000 o no sé cuántos, eso no es un derroche, eso es otra cosa. Pero no voy a entrar a discutir esas cosas. Nik apurtxuet argitziarren igual parte hartzerako plantietan ziren 16.000 euro horrek ezeu esan zuzendute pertsona pagetieri gure aurrekontuek eitzeko. Baizik eta ikusten zen, inoiz, ein estien aurrekontu parte hartzaile batzuk eitzeko, asesori bat bibada, azpiegitura bat bibada, materialik bibada, diru bat gordeta ukitzeko. Besteak beste, asesori lan bat be ordaindu ahal izeteko. Baina zeu zer plantie bazan, da pertsona batek ez eitxe aurrekontuek. Ez talde batek, baizik eta herritarrari atiek zabaltzeko diru bat inberti duti horretan. Ez pertsona ateri 16.000 garnikarroan aurrekontu eitzeko diru epagetie. Hori argitziarren, apurbet uste dut, erredikulizio indala engendun proposamena batzorde horretan. Puntu ebe eukiot neuk orden ja akabetan honegaz. Da asan inguruen, herritarrentzako arreta zerbitzu zabaldu idana udalien, apurretarri txute gauz, apurtxuet gertaerak zelan emoten dabizen ikusitxet, ez dakigu galdera bat inbidogun, edo apurret azalpen bat behintzet eskatu bai. Hor, kontu da, asan inguruen gu behintzet, berbetan darago aurrekontu eta berbetan hasi ginenetik, hor ikusten gendulako, ez zeuela partida bat 2015 aurrikusitzea zerako, orduen galderi esan ia 15 zabaltzeko asmoa hauen, ez zeuela defini dute, bueno, horrega segidu gendun aurrerantza. Aurrekontuko hartu ziren, partida hori ez da existi duten, hor azaldu zen badauela aukeri martxan imintzekotan, kreditu aldaketa baten bitxartez, arazorik ezala hon. Orden aukeri bakarrik da maiganien imintzen dana. Bizen bitxartien, iraien zier, nidak itxela eukioguz, bi balorazio mai eta negoziazio mai bat. Dala, apurtxuet, azeko langileen inguruen, barri edo, berbaitzen dien marku bi. Hor, langileen partetik be, galdetu izen danien, erantzun izen da ez dagoela barri askorik edo ez dagoela nobedaderik, orduen, oino ez dakigule, apurtxu bat, asaga ze paseko dan edo noiz iminiko dan martxan. Orduen, hor arte, arritxu gaitxuna apurtxu da, gero prensan irakurtziena, Gernikeko zerbitzu hori martxan imingo dela urrengo hilietan, obrak akabeta dauzela, emoten da informazio bat, gure ustez, nahazgarrize izen aldana, eta igual literalki irakurriko dut. Una vez concluya el proceso abierto estos días para la selección del personal, que se encargará de atenderlo. O sea, se habla del proceso abierto estos días para la selección del personal. Eta gero, berbaitzen da, por ahora estamos a la espera de proceder a las contrataciones de 3 administrativos. Ni nahazmena dinot, ez bauzu beste zerra saltzen, jendiek aleti dekogulako galdetzen, ia lanpoltsak zabalduko dien, ia jende hori zelan kontrateko dan, edo sepaseko dan. Langile marko horretan, bai esaltzen da, gu badakigu prozedura hori barrutik emongo dala. Orduan gure galderie da, notizi hori segaitxik urtetan deuen, da nobedaderik dagoelako prozesu horretan, da nobedadiek badauz, eskertuko genke horretarako markuen bitxartez informetie, eta ez periodikoen bitxartez entere biarrizetie, hori, eta bi, propaganda hutse bada,
izan aldala, politikan askotan gertatzen den moduen, behintzat informazioa modu argigarri zauan azaltziena, ze sortu deuen bakarra da, revueloa, galderak, eta hauze pasetan da, noiz zabalduko da, eta nor kontrateko da. Eta ez dekogu ez galdera bat, ez bestie. Orduen, apurret, keska hori azaldu. Bueno, azari buruz, egiz esango txuk, niri be albiste hori esan dozti urten da bela, da nik ez da norkatara da ben. Azari buruz, dauana. Gura asmoa da, barruen dauen langileekin betetzie zerbitzu hori. Gitzi gora bera 3 pertsona badauzkaguz hori betetzeko, falta jaku laugarren bat, orduen gagoz apurret begiratzen, barruen dauen pertsonala edo zelan egin, edo zelan ez egin, hori, zerbitzu hori azteko emoten. Zerbitzu hori ezin geinke, hasi egun batetik besten emoten, ze neu pentseu eta jakin badakit, ordua zen pertsona gainera prestakuntza edo zer emon egin beharko jakiela. Ze badau eurotariko bat horrek gauzak egiten da bena, baina best 3 eretatik 2, inoiz ez dabe espediente horrek edo gai horretari buruz ezer egin. Orden horret daroa, badinotzut, egun batzuk ez, igual hilabete bat edo gehiago eguneratzeko edo zer. Orden, nik uste dut, mogitzen gagozela, albada urtien hasieran, bintzet, 4 pertsona izendatuta aukitzen nortzuk izango diran, eta aurreri prestakuntza batzuk emoten hastie. Eta nadala, nik beti esan dut, posizioan egon nahi zenien, eta orain, nik beti ikusi dut, 2015an, hau inoiz ez dala zabalduko. Osea, nik lehengoari bai esaten utzon, osnek, daroa pausu batzuk, pertsonak hautatu behar dira, prestakuntza bat emon behar da, nik uste dut igual larrei harin hasi zala gauzea edo, eta gainera nik uste dut, udaletze moduan bebai az hori hasi daitan ondo funtzionatzen, ikusi egin behar dugula edo gauza batzuk argi euki behar duguzela eta keno zegoen potaje azkenean. Igual ikusi behar dugu beste eredu batzuk edo beste adibide batzuk horti dago zana, igual ez dakit adibideak edo igual ez dakit, gauzak ez dinot astiro, baina bueno, arpur bat jakitzen non sartzen garen. Ordan, albistea bai agertu da, niri bai esan dozti agertu dela, baina nik zeure mudan dakizuna, oin, badinotzut, momentu honetan 3 pertsona badaude prest hor lan egiteko, falta joku laugarren bat, eta nik uste dut laugarren hori bideatuko dagula sartzeko, eta gero, prestakuntza, eta azkenien udaletxearen lehenengo sarrera da. Eta da jentearekin harremanak eukiko daben sarrera esango dugu, eta pertsonak orduen hori ondo prestatu egin behar da. Ni ados, eta gauzek enbidienak ondo enbidiela. Bai egize da, luzetuko bada, igual bai hor sortu dien behin-behineko gabezi horreri behirten bide bat eman bikoeakon, eta bereziki hor dau langileen partetik dauen masifikazioa, zekaro horko jente beste leku baten egon bida, eta hor badauz, momentu puntual baterako arazorik ez duenak sortzen, baina hori luzetu ala arazoak sortu aldeuzena, eta 2 irisgarritasunena, bai. Oin udaletxere ailegetako, azera ailegetako badaue pentseta zelanen, baina oin momentuz, behin-behinekotasun horretan be, ikutute galditzen da. Orduan, ni totalmente ados, hori denpora zeitxiena, ondo itxien izenien. Bizen bitxarkin neurrizek hartu bibadie, igual hartziena. Bueno, nepe zeus esan bio propaganda politikorik bat bera beste agon, talde politikoako lau dire esan duzue, propaganda politikorik ez. Deitzen deu telefonoz, nolan da, korreokoak, da dino, hombre, zue ja, denporazko da, obrak endozu zela hori ventanilla unika edo azekoak, ez da? Da bai, ametxute deguz.
da no simingo duzu martxan. Ba, ez da ipar urtuan gabon bueltan edo urtien akaben edo datorren urtien hasieran edo ikusko dugu, fijo, ez dakigu, ondino. Da bai badau, ba, hori selezioa edo ez da izeran deitzen dan, ze oino laugarrena falta da, hartzeko. Ze hor geratu ginen danak administratiboak izen bidebela, da hor, arazo txiki batzuk arazoak edo, deitxu baleiz, entre comillas, egon dire. Uniko esan dana hori da. Oin, nazte moduen bat-ematek hartun badoia diferente da. Ba, uniko esan dana hori, gu eskara kanpora barik barruen izen da hori, barruko jentiegaz, udaletzen dauenagaz, ba, administratiboak geratu ginen, da hori falta dela. Nik hori zen bakarrik izan da. Propagandarik bat bera bez. Beran galderari erantzun bai. Akabo duzu, Gehiago? Inok? Nik hor geuse paretsuet, zateko, lehenko euskal jaize, zapatuen. Gero, urrizen bostien, astelena, 5 de octubre, lunes a las 12 horas, a las 12. Ese día es el Día Mundial de la Arquitectura. El Colegio de Arquitectos de Vasco Navarro ha seleccionado el frontón Jaialai, proyectado por el arquitecto Secundino Zuazo Ugalde entre el año 61 y 63 se hizo el frontón, o sea, de Cosberro de Tamayo y Urte Baño Guillao, a Machusala, y han seleccionado para colocar una placa otorgada por la Fundación Docomomo. Eso es una fundación para la conservación del movimiento moderno, o lo de Docomomo Quisena. Es placa distintiva de la importancia arquitectónica y de la proyección ciudadana que posee el edificio. O sea que, nik batzu ja jakingo duzue, horretan Secundino Zuazo Gaz bierrengoan tekniku bat, ez da etxaparejadori edo delineante edo izan, beran alabi arkitektua da, da bera, oin urtiek egonda gernikera etorten, da barzioa moten horreri frontoieri. Eta Bartzelonako Unibertsitatien, Malagan eta kanpoan, peninsulatik kanpoan, leku askotan ikerketa etxen dugu da adibide moden mintzen dugu gernikeko frontoie. Zutabe barik, eta zelako argitzasun naturala dekon, eta holako geuse asko. Ba, bueno, ba hori, datorren astelenien, lunes dia 5, 12etan, eta etorko dabe bai Lorea Bilbao, la diputada de Cultura. Ze, karo, erekine udaletxek gestionetan deu baia da foru aldundizena. O sea, que le van a poner una placa, ¿vale? O sea, que alde bena joan, gomidatutea ze, zauzie daroko. Beste geuse bat, egustena zazpi. Urgen zazpien dire 79 urte, Jose Antonio Agirre lehengo lehendakarizek Gerniken juntetxien juramentue lehendakari moduenengoena. Da, hor dau, egun horretan dokumental bat ateratzen da kalera, daitzen da Lizio Antzokian. Lehenengo dago. Lauterrizetan arratzaldien juntetxien batalloi Gernikako bizi direnak eta beran familikoak, beste batzun familikoak, eta omenaldi bat. Gero, hemen Gerniken balkon sakafaltaz. Paselekuen goien, han mintzen da plaka bat, da, bueno, hori omenaldize, batalloikoari, balenbe badau, gudarostierin, de 50 urte betezenin, 70 urte. Txe baset dire, agostuen 70 urte, bigarren gerra mundiala amaitzu zana, da euregan egon ziren. Da gero, da, zazpiretan betzetan dut, dokumentala, serien liceoan. Osea que, gonbidatu dute zauzietanoko. Naztaik gizia bezarokin badot, baina, bueno, urrungo bilera nengo dugu.
Bueno, beste barik.